hasi da festa Iruñan, segurazki ikusiko zenuten bezala, eguerdiko amabietan, puntual, udaletxeko balkoitik, suziria piztu dute, txupinazoa botatzeko ardura, diako voluntario, Paula Mirez izan da, eta hala ere, ez da protagonista bakarra izan, ikurriña balkoian ikusi ahal izan dugu, mastan gainontzeko banderekin batera, baina bai mastan, baita plazan ere, iaz sentitu zen utxune hori, baina aurten ikurren legea bertan bera gelditu ostean, ba, antxe ikusi izan dugu gainontzeko banderen aldamenean. Ez da txupinazo bakarra izan, hainbat espaziotan ba, bestelako txupinazo alternatiboak ikusi ahal izan ditugu. Alde batetik, Nafarro Oinezen txokoan, takoneran, Pirritx Porrotx eta Marimototx paliazoak izan dira ba, festari ongi etorria egin diotenak, eta aldiz egi San Ferminen ba, gunean, Errekoleten plazan, txekouna handien ba, Senegaldar txantreareak jaurti du suziria izan ere, ba, hori da aurtengo nobedadeetako bat, ba, jai eredu alternatiboak sustatze aldera, ba, hainbat gune alternatibo izanen direla, zehazki lau izanen dira, batetik Nafarro Oinezen txokoa esan dugun bezala, bestetik Herri San Ferminek bi gune izanen dituzte, Errekoleten plazan eta O plazan, eta azkenik aurtengo beste nobedadea, aurtengo beste berritasuna, Txirikorda txosnak gune propioa izanen du Antoniutin. Beraz, hemendik aurrera, 9 eguneko festa etenik gabekoa, eta hori guztia hementxe kontatuko dizuegu, berria.eusen.